Kaixo kazetaguneko lagunak ongi etorri gure kanalera. Gaur nabigatzeko modu pribatuaren inguruan hitz egingo dugu. Eta ondoren, Google bilatzailearen alternatiba batzuk ere ikusiko ditugu. Webgunea modu pribatuan esploratzeko. Hauek izango lirateke nabigatzaile ezagunenak, Chrome, Firefox edo Edge. Baina hasi aurretik badakigu zer den modu pribatua? Modu honekin interneten nabigatuko dugu. Gure nabigazio historia gorde gabe. Baliagarria da zure gailua beste erabiltzaile batzuek ere erabiltzen badute eta zure bilaketak ikustea nahi ez baduzu. Hala ere, garrantzitsua da gogoratzea horrek ez zaituela erabat anonimo egiten sarean. Orain ikus ezagun nola aktibatu daitekeen modu pribatua nabigatzaile desberdinetan. Google Chrometik hasiko gara. Goiko eskuineko izkinan klik egingo dugu 3 puntutxoetan. Eta nueva ventana de inkognito hautatuko dugu. Leiho gris bat irekiko zaigu eta modu normalean bezala erabili ahal izango dugu. Firefoxen prozesua antzerakoa da. Menuan klik egin eta nueva ventana privada hautatuko dugu. Oraingoan pantaila morea da eta funtzionamendua bera du. Eta azkenik etxen ikusiko dugu. Goiko eskuineko izkinako 3 puntuetan klik egin eta nueva ventana in private hautatuko dugu. Modu pribatua erabiltzeak baditu bere abantailak. Cookieak eta saioaren datuak gordetzea saiez dezakezu. Eta online erosketak egiteko ere baliagarria da, aldez aurreko bilaketek prezioetan eraginik izan ez dezaten. Adibidez, hegaldiak edo hotelak erosteko orduan. Orain hitz egin dezagun Googleen alternatibez. Bilatzaile ezagunetako bat bada ere, pribatutasun handiagoa eskaintzen duten hainbat aukera daude. Lehenik, DuckDuckGo daukagu. Bilatzaile hau pribatutasunean zentratzen da eta ez ditu zure bilaketak arakatzen. Start Pageek Googleen bilaketa eta pribatutasuna konbinatzen ditu. Ez du zure informazioa gordetzen eta modu anonimoan bilatzeko aukera ematen dizu. QWant Europako bilatzaile bat da. Pribatutasuna lehenesten duena eta cookierik erabiltzen ez duena. Eta azkenik, natura zaleentzat ekosia daukagu. Beste aukera interesgarri bat da, bilaketa bakoitzeko zuhaitzak landatzen dituzte. Zure bilaketa ekologikoagoa egiteko modua da. Bilaketak zifratu egiten dira, ez dira biltegiratzen eta hirugarrenei ere ez zaizkie datuak saltzen. Pribatutasuna baloratzen baduzu aipatutako aukeraren bat probatu beharko zenuke. Eta hau da guztia gaurkoz. Espero dut informazioa baliagarria izatea, ez ahaztu gustoko dut botoiari ematea eta gure kanalean harpidetzea eduki gehiagorako. Hurrengora arte!